Alkolaren, tabakoaren eta kalamuaren kontsumoa bera doa etengabe eta gainera murrizketa hori egonkortu eginda Euskal Autonomia Erkidegoan azken bi hamarkadetan. Hori dio behintzat gaur Eusko Legebiltzarreko Osasun eta Kontsumo Batzordeak aurkeztu duen Euskadi eta Drogak txostenaren 12. edizioak. Txostenaren arabera, 2012an alkolaren kontsumoaren berako joera finkatu eginda. 2006-tik nabarmen murriztu da, egun gehienetan edaten dutenen portzentajea. 23%-tik 14%-ra. Esan ere, inoiz edaten ez dutenen kopuruak gora egin duela, 13%-tik 24%-ra hain zuzen. Tabakoari dagokionez, 2012an egonkortu eginda azken hamarkadako tabakoaren kontsumoaren murrizketa. Euskal Autonomia Erkidegoan 4-tik 1 dio, ohiko erretzailea dela, eta 5%-ek berriz aldian behin erretzen dutela. 168%-ek ez du erretzen, hoien herena erretzaile izandakoak diren arren, eta 145%-ak ordea ez du inoiz ere erre. Kalamuaren kontsumoaren murriztu eginda, biztanleen 6%-ak dio kalamua erre duela, 2010. Urtearekin alderatuta ia 4 puntu gutxiago. Adinari erreparatuta gehien kontsumitzen dutenak 15 eta 24 urte bitarteko gazteak dira. Gizonezkoak ia 9% eta emakumezkoak ia 4%. Bestalde, legez kanpoko sustantzien erabilerak beraka dargia izan du Euskal Autonomia Erkidegoan 2004-tik ona heroinarena izan ezik, hori bai. Inkesta, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan eginda.